Larumatean zer moduz? Ondo, aspaldiko partez, jende dezente elkartu ginen eta egia esan gustura. Jende asko zegoen elkartean? Ba ez, harrituta geratu ginen, bakarrik egon ginen elkarte guztian. Lasai eta luze egon ginen, tertulian. Afaltzera zetozenek maila hartuta zuten eta haiek etortzean altxatu ginen. Noren txanda zen, Aitziberrena, ez? Bai, Aitziberrak prestatu zuen, eta hark badakizu, betiko menua izaten du. Bai, egia. Kalabaza krema eta haragi bolak saltzan, ez? Bai, hori da, eta arroz esnea bukatzeko. Ederki orduan, gainera oso goxoa egiten du Aitziberrek kalabaza krema. Bai, berarekin joan nintzen, elkartera laguntzera. Eta esan zidanez, hiruzpalau gaztatxo eta esne txorrotara bat botazion. Eta egia esan, ikaragarri nabaritzen da. Nik ere bota izan dizkiot gaztatxoak kremari. Baina esnea ez, esne gaina bai. Esne gaina botatzeko itxura badut tarteka. Asko gozatzen ditu barazki kremak. Ba, nik ez dut ohiturarik, eta probatu behar dut hurrengoan. Hori bai, gero pisuan ere antzemango duzu, Ez da, inbesteraino izango. Bueno, dena neurrian komeni da. Pasagabe ibiltzen bazara, hobe. Eta oraingoan kalabaza pipak xigortu genituen, eta platertxo batean atera genituen maira, nahi zuenak gainetik botazi ezazkion. Ara, ez nuen inoiz entzun, eta goxoa? Nik behintzat oso gustora jan nuen, baina badakizu, denetarikoak entzun ziren. Eta oberena ondorengo tertulia eta egonaldia, ez? Bai,